zuen beste bero hobekin ezagutu eta bizi ezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko darrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik, egun haietan Jainkoak hau esan zien, Noeri eta Noere esanei. Ara, elkarro egiten dut nik zuekin, eta geroko zuen ondorengoekin, eta zuekin izan diren bizidun guztiekin, hegaztiekin, abereekin eta lurreko guztiekin, hitz batean, kutsatik itean, eta orain zuekin diren lurreko abere guztiekin. Elkarro egiten dut zuekin, ez dela gehiago izango lurra ondaruko duen goderik, eta jakuiokoak esan zuen gainera. Hau da nire eta zuen artean, eta zuekin diren bizitunen artean, gizati guztietarako, nik egiten dudan elkarro honen ezaugarria. Nire hor zatarra ipintzen dut deietan, eta bere izango da lurrarekin egin dudan elkarro honen ezaugarri. Odeiak lur gainera gehiatzen ditudanean, hortz agarra agarratu da odeietan, eta gogoratu zain zuekin eta bizidun guztiekin dudan elkarroa. Eta ez da izan odeiago bizidunak ondatuko dituen odeik. Jaunak esan. Biblia.
bakarra, baita ere amaria edo zazpia, baita ere seinalatu bat dute bereziki, bere simbolismoarekin, bere esan nahiarekin. Eta berrogei zenbakiak nola baita ere halako epe luzea ekartzen ditu gogora. Berrogei urte eman zituen Israelgo herriak pasamortuan. Eta berrogei egun eman zituen Jesusek baita ere pasamortuan. Barago eginez. Eta horregatik ere, orain garizunari hasi genuen dugu, eta berrogei egunez biziko dugu garaia hau, garaia liturgiko hau, simbolismo hori baita ere gure kontuz bezala. Berrogei egun haiek, batez ere, edo berrogei urte haiek, batez ere halako eraman duena ekartzen dute gogora. Gure bizitzan gora gara asko, baina saiatu behar dator barakorkoaren indarrez jakoikoaren graziaz beti aurrera segitzen. Momentu batzutan, erraixago egin dugu, beste batzutan, zailagoa, akaso erori aldire bat izango dugu baino, aurrera segitzea da kontua, ez aurre batea. Ez gu, gure gure ikusten dugulako alako unta usu bezala, baizik eta jakoikoaren graziaren dan, gure konfiantza eta gaurko evangelioa erakusteko, hoxe, Jesusek, eraman zituen berrogei egun pasamortuan, eta hoi egun horiek ditu gure bereziki gogoan, eta gero, atera zelarik, halako oihua, halako egerra egiten zion jendeari Jesusek. Ordua bete da, urbinda jangoikoaren arainua, bihotz berri zaitezte, eta sinistu berri ona. Gaizumarekin ere zer ikusi handia duka esan dioteo. Alde batetik, jakoikoaren arrenuan garbi dagoela kontutan izan da, guk ere ala ikusi behar dugu jakoikoaren arrenua gertu dagoen zerbait bezala, gure artean dagoen zerbait bezala, ez urrutikoa, ez bakarrik etorkizuneko gozu bat ez dakit lan noiz gertatuko den, baizik eta errealitate bat bezala, gertukoa, horregatik esaten dugu, Jesusi goikoari egunero etorri zure erraioa gertu sentitzen digulako. Eta bestetik bihotz garitzea eta berriuna sinistea. Bihotzuetara gobidatzen zituen Jesusek garai hartako jendeak eta gobidatzen ditu baita ere gu bihotz garitzea eta berriuna sinistea. Bihotz garitzea ez da gauz bat behin gertatu eta betiko izatera dena bezeketan talako proposu konsideratu behar dugu bihotz garitzea bizi guztian saiatu behar daukaguna jangoikoaren garraziaz. Eta berriuna sinisteko ere berari eskatu behar dugu sinistena dohaino behi horita. Eskatzen dugu da, Jesusi bere hitzak jarraniko bezala, arrakitu bezala gure bizitzak eta oso bereziki aurtengoan hasiera egon dugu garizuma. Thank you.
egin baizuen paradizu egiten zian, eta tentatzailearen bazurkeriak baztertuz, okerrerako gure joera nola azpiratu erakutsi zigun, bazko misterioa bihotz garbiz ospa bezagun, eta betiko bazkora elbeite zen. Horregatik, Aimeru eta Santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarri hau. Kanta dezagun, gure eta zerua.
garbi bizi gaitezen eta estuagoetan sendo. Betiko zorionaren itxago benean, Jesus Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaiko dela. Jesus Kristo gure jauna, zure esanada apostol goi makea duzten zuen bere makea ematen, begira zure egizaren sinistunari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu zure egizaren makea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi Gracias.
Amen. Sola se, jaunaren bakean. Ezkerra, jaunaren. Euskara.